Nahia eta amets elgarrekin bizitzen hasi berriak dira. Ametsek nahiari telebistari gabe bizi nahi duela erran dio. Nahia hasita, Iluna bertsoa marriko txikian. Hasi ginen duela urte bat inguru, elkar bizitza zidan duela 5 segundu. Ta desberdin ditugu gogo ta helburu, aspertu gabe sarri bizi nahi badugu, gai interesgarriak beharko ditugu. Ez dut pentsatzen hori nik hortik hartzerik, ez dut nahi telebista beti, ez dut nahi telebista beti ikusterik, ez dut nahi Kanal Plusik edo ETV-rik, albistegi programak gezurrez beterik, horrek ez du egiten zozotu besterik. Telebista aurrean egin behar da kasu, hau entzuten da beti, entzuten da usu. Eta horien trampan erori zirazu, galdera bat badaukat ta entzun nazazu, irratia bederen onartzen alduzu. Galdera bat eginik aurpegiz aurpegi, mesfiantza badiet irrati hoieri, horrere entzuten da gezurra gehiegi, baina onartuko dut ala izan bedi, sintonizatzekotan beti irulegi. Ez gaitezen ibili bitresna hoien menpe, alere nahiko kontra amets zinateke. Ez dituzu onartzen telebista beste, naiz eta zozokeriz bai dituzten bete, informazio iturri ere izan daiteke. Ni gure iturriak nahi nituzke zaindu, ez kanape bihurtu, kanape armairu. Teknologia gabe, baizu baini baigu, aspertzen bagira hitzak heldu maingu, teknologiaz gaindi zerbait eskas zaigu.